21. mendeko udaletxeak ez dira dagoeneko eraikin itxiak. Orain, guztiok hartzeko irekita dauden lekuak dira. Udala, herritarrena den erakundea da. Eta hortaz, bertara sartu eta bertan galdetu eta parte hartu ahal dugu. Zeren eta han gertatzen den guztiak eragina baitauka gugan eta gure interesekoa baita. Udalak administrazioaren parte dira. Administrazioak hainbat maila ditu kudeatzen duten lurraldearen arabera. Euskadin, estatuko administrazioa, Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundiak eta azken mailan udalak ditugu. Administrazio horiek guztiek zerbitzu egiten diete herritarrei, legeek ematen dizkieten eskumenen arabera. Udalen kasuan, eskumenak Euskadiko toki erakundeei buruzko legean daude jasota, zeina 2016ko apirilean onartu zen. Udalen eskumenak herritarrentzako zerbitzu bilakatzen dira. Adibidez, liburutegi bat, kiroldegi bat, herriko jaiak. Zerbitzu horiek egin eta ordaindu ahal izateko, udalak aurretik aurrekontuak prestatu behar ditu. Udalerriko ekonomia eta finantzak planifikatzeko tresna da. Udalak urtean gastatzeko diru kopuru bat dauka eta egoki kudeatu behar du. Izango dituen diru sarrerak aurreikusi eta urteko geineko gastuak finkatu behar ditu. Herritarrok ordaintzen ditugun zerga eta tasen bidez bildutako dirutik. Gure kasuan, udalek eta foru aldundiek biltzen dute. Udalak honakoen bidez, ondasun higiezinak edukitzeagatik kobratzen diren zergak, jarduera ekonomikoengatikoak, zirkulaziogatikoak, edota zaborren bilketa zerbitzuagatiko tasak. Aldundiak errentaren gaineko zergen bitartez, pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga, edota bezaren bitartez. Bildutako dirua erakunde guztien artean banatzen da guri zerbitzu egina ahal izateko. Udalei dagokien zatia udal finantziaziorako foru fondoetatik banatzen da. Udal kutxa Bizkaiaren kasuan. Udal finantziaziorako foru fondoa Gipuzkoako aldunditik eta Arabako toki erakundeak finantzatzeko foru funtsa Arabaren kasuan. Diru hori baliagarria izango da funtzionamenduaren eta langileen gastuak ordaindu ahal izateko. Baita udalak edota beste erakunde batek engaiatutako gastuak ere. Hala nola, egiteko hainbat urte behar dituen obra baten ordainketa. Orain, udalek derrigorrez abiarazi behar dituzte herritarren partaidetzarako prozesuak. Udal aurrekontu dirua, zertan eta nola gastatzen den erabakitzeko, zeuk ere baduzu zer esan. Anima zaitez, zeure udalerrian parte hartzera.